En la charla de hoy lo que quiero es invitar a los oyentes a hacer una reflexión sobre la memoria. Vamos a hablar sobre la memoria histórica, social y colectiva. Y para ello vamos a utilizar ejemplos de Navarra, ejemplos de memoria histórica, ejemplos sobre simbología, ejemplos que suscitan la polémica. Y el objetivo es ese, principalmente crear una reflexión en torno a este asunto. Entonces, para ello vamos a explicar los tres conceptos que he mencionado, las diferencias y similitudes entre ellos, para intentar finalmente abordar una definición global de la memoria histórica, digamos, desde la perspectiva colectiva y social. Kaixo, arratsaldeon, eta ongi etorri, jakinminaren bigarren saio honetara, nire izena Roldan Jimeno da, aurreko aldian ezin nintzen agertu, baina gaurkoan eta hurrengoetan nire aurpegia ikusiko duzue, aurkezle bezala, eta pixkaten Nafarroako, Iruñeko ziklonen koordinatzaile gisa. Eta, bai Amaia Alvarez Berastegi eta bai ni neuk Nafarroko Unibertsitate Publikoko irakasleak gara, lankideak, eta plazer handia bera gaur aurkeztea. Dakizuen ez bezala, jakinmina honetan beti oso gai ezberdin jorratzen ditugu, batzutan arteari erreparatutak, beste batzutan zientzia, oso esparru ezberdinak jorratuta, eta beti bilatzen ditugun gaiak erakargarriak izatea gustatzen zaizkigu, ez? Eta batez ere zuentzat eta adinonentzat zerbait pizteko modukoak, ezta? Eta beti ere ikuspegi akademiko batetik. Zentzu honetan, gaur dakarkigun gaia, oso gai interesgarria da, gaurkotasun handiko gaia. Kasu honetan, gure ikuspegia Nafarroan zentratu behar dugu, Nafarroako memoria kolektiboan, Nafarroako identidadean, eta, nahi izan dugu gainera, hitzaldia ere pixkat, provokatzailea izatea puntu batean, ez da? Edo, pentsat, nolaiteko hausnarketak egitea hemendik, ez? Agian ados egon zaitezkete, agian ez, baina, hor egongo da, kontua. Amaia Alvarez Berastegi, bera zuzenbidearen historiako irakaslea da, gai hori jorratzen du, ikertzen du, zuzenbidean doktorea, Ulsterko Unibertsitatean, 2006an, egin zuen bere doktorego tesia, han, eta, bere ikerketa lerroak anitzak dira, justizia transizionala, besteak beste, baina gaur jorratuko duen gaiari helduta edo, Nafarroaren historiari eta frankismoari lotuta dagoen gaia da. Zuek guztiok, orain arte, eta zer esanik ez batxillergoan sartzen zaretenean, historia asko dakizue, uste duzuena, baina askoz gehiago. Eta zer esanik ez, hurrengo bi ikasturtetan askoz gehiago ikasiko duzue. Eta frankismoaz askoz gehiago ikasiko duzue. Baina, egungo estatuko egoera politikoari erreparatzen badiozue, badakizue gaia ere baduela revival puntu bat. Hola modu suabean esateagatik, ez da? Gai horri helduko diogu Nafarroko ikuspegitik. Eta hain zuzen ere uste dugu zuek agian frankismoaren historia eta aurretiko garaikietako historiak eta ezagutzen alduzuela, baina batez ere gehiago estatuko historiaren ikuspegi orokor batetik, ez? Edo zerik esanik ez, Bigarren Munduko Gerra, eta atzera
jotzen badugu, antzeko gauza bat, ez? Orduan, beno, ez da bakarrik frankismoa edota Bigarren Errepublika, badaude ere identitateari erreparatuta transiziotik onatago, ez daukagun mundua, egoera, ez eztabaidak, eta gure egunerokotasunean daude, ez? Orduan, hor politika, zuzenbidea, gizartea, lotzen dira, ez? Eta gai hauek ere unibertsitatetik ikertzen dira. Amaiak ikertzen dituen bezala. Beraz, gai hauen inguruan, memoria soziala eta kolektiboa, memoria historikoa, pixkat ikusiko dugu hori nola hausnartzen den modu teoriko batetik, unibertsitatetik, eta bigarren zati batean ja ikusiko dugu teorizazio horretatik haratago, ez, kasu praktiko bat, alegia, hemen etxean bertan daukagun kasua, Nafarroa. Beno, ikusten duzen bezala, oso gai erakargarria, oso gai interesgarria, eta espero dut, gero, eztabaida tarte horretan, zuek, bintzat, esan behar nuen zuek guztiek, ez, bestela ez dugut denborarik izango, baina bintzat, gutxi batzuk, oso galdera interesgarriak egitea. Besterik gabe, Amaia Alvarez Berastegirekin, usten zaituztet. Ongi eskerrik asko, Roldan. Eta arratsalde on guztioi, honi Amaia naiz, Roldanek esan duen bezala, eta berak adierazi duen bezala ere bai, gaur azaldu nahi dizuedana, pixka bada, memoriaren inguruko zertzelada batzuk emango dizkizuet, memoria historikoa, kolektiboa eta sozialari buruz, baina nahi dudana da zuen artean hausnarketa bat sustatu. Edo gutxienez hemendik ateratzea eta zuen herrietako kaleak, kale izendegiak eta monumentuak beste modu batez begiratzea gustatuko litzaidake. Esan didatenez, Nafarroa osotik etorri zarete, Iruñeko ikasleak ere uste dut baditugula. Ekarri ditut, aipatzen dut besterik gabe, ekarri ditudalako Iruñean ditugun monumentu batzuen adibide batzuk. Agian ezagutuko dituzue, agian ez, baina azalduko ditugu bestela. Eta gero, galdera erantzunen tartean, norbaitek azaldu nahi badu, bere herriko kasua edo bere familiako kasua, ongi etorria izango da. Gustatuko litzaidake, eztabaida hau edo hitzaldi hau parte hartzailea izatea. Eta zuek buruan daukazuena besteokin partekatzea. Zergatik? Hau da gaur jorratu behar ditugun gaiak, baina gaia memoria da. Eta memoriaren gaia oso konplexua da. Ikuspegi anitzetatik jorratu daiteke, zuzenbidetik, politikatik, psikologiatik ere bai, ze memoria hitzak gauza asko iradokitzen ditu, ezta? Baina gaurko zentzua edo memoriaren testu ingurua jorratu nahi dudana pixkat politikoagoa edo. Zein zentzutan? Jorratu behar dugulako memoria eta historiaren arteko lotura hori. Alegia, memoria historikoaren gaia zer den aztertu behar dugu. Roldanek ere aipatu du aurkezpenean, memoria historikoaren afera edo askotan ateratzen zaigu hedabideetan, egunkarietan, telebistan, albistegietan, zergatik egunerokotasun handiko gaia delako. Polemika handia pizten du, naiz eta historiari buruzko gauzak izan, alegia naiz eta iraganari buruzko gauzei buruzkoa izan. Memoria historikoak azken batean egiten duena da iragana eta oraina lotu. Orduan iraganeko pasarteak, historia, ekartzen ditu presentera, orainaldira, eta hoien inguruko eztabaidak sortzen ditu. Baina, azalduko dugu hori pizkatxo bat gehiago, baina hori da gaia. Segurazki entzun duzue milaka aldiz memoria historikoari lotutako eztabaidak edo polemikak eta bar luze bat. Orokorrean memoria historikoari buruz ari garenean hemen, Euskal Herrian, eta estatu mailan ere bai, ari gara gerra zibilari eta frankismoari buruzko historiari buruz.
eta horrek sortu dituen giza eskubideen urraketei buruz, biktimei buruz, fusilatuei buruz, zehatzago esan da, edo exhumazioei buruz. Baina memoria historikoa hitzak edo esamoldeak harago eramaten gaitu, ez? Izan daiteke frankismoari buruzko zerbait, edo iraganeko historian gertatutako zerbaiti buruzko hausnarketa bat, ez? Memoria historikoa hitzak dioen bezala, azken batean egiten duena da memoria gaur egunetik eta iragana uztartu, ezta? Orduan, ekarri ditut adibide batzuk ikusteko memoriaren tokiak edo erakusteko zeintzuk diren memoria historikoaren toki batzuk Nafarroan. Ez dakit norbaitek errekonozituko ote duen toki hau, Sartagudan dago, agian egon zarete, ze badakit ikastetxeetatik txango batzuk ere antolatzen direla, agian tokatu zaizue, agian ez bazarete joan, gonbidatuko zintuzketet joateko bertara eta ikusteko zer dagoen. Zergatik, bertan dagoelako memoriaren parkea. 2007 urtean inauguratu zen eta Nafarroan ditugun memoriaren tokietako bat da. Gainera, lege bat daukagu Nafarroan 2018tik izendatzen dituenak zeintzuk diren memoriaren legeak, memoriaren tokiak. Orduan badaude toki berezi batzuk Nafarroan, zeinetan memoria historikoa lantzen den. Eta hau da horietako bat. Gerra zibilaren garaia edo 36ko gerraren garaian, Sartaguda, Nafarroako hegoaldean dagoen herri bat denan, sarraski handia gertatu zen, orduan altxatu zirenek, frankistek, bertako bizilagun asko hil zituztelako. Motivazio politikoengatik, testu ingurua zen gerra, baina batez ere, beraien ideologiarekin bat ez zetozelako, ezkertiarrak zirelako. Eta horregatik Sartaguda herria ezagutzen da alargunen herria bezala. Batez ere hil zituzten horiek gizonak zirelako, eta beraien emazteak eratu zirelako, gizonik edo senarri gabe. Horregatik da alargunen herria. Eta horregatik, eta gertatutako sarraski seriarengatik ere bai, egin zuten bertan memoriaren parkea. Zertarako, oroitzeko bertan gertatu zena, 36an eta hurrengo urteetan ere bai. Zergatik, orduan hildako horiek ahazturan edo isiltasun egoera batean geratu zirelako. Hamarkada askoz ez zituztelako oroitu. Eta Franco hil eta gero, memoria historikoaren mugimenduak hain zuzen ere lan egiten duelako memoria hori berreskuratzeko. Eta biktima horien izenak biltzen dituen, resiba dago, eskulturak daude, haien memoria orainera ekartzeko. Horregatik da memoria historikoaren toki paradigmatiko bat Nafarroan. Ez bakarra, baina oso esanguratsua. Eta hemen ikusten dugu ikastetxeekin egindako irte txango bat, hain zuzen ere. Nun azaltzen ari diren, zertan datzan parkea. Memoriaren parke hori. Orduan, hasieran esan dudan bezala, memoria historikoari buruz ari garenean, oroar ari gara gerra zibilari edo frankismoari lotutako biktimen inguruan. Zergatik, urteetan zehar, hamarkadetan zehar, haien memoria ezkutatu egin delako, edo egin zelako. Eta azken, esan dezagun, 20-30 urteetan, haien memoria berreskuratzeko lanketa bat egiten ari garelako. Lanketa horretan, haien gorpuzkinak ateratzen ari dituzte, kunetetatik eta bar, eta memoria lanketa horretan ere bai, egiten ari dena da memorializazio bat. Alegia, memoriaren parkearen gisako tokiak eraikitzen ari dira. Bai monumentuak, bai kaleen izenak, haien memoria berreskuratzeko eta justizia egiteko azken batean. Gertatutakoaren egia azaleratzeko. Zergatik, badakizuen bezala, diktadura garaia, frankismo garaian, hori isilarazi zen, zelako konbeni. Orduan horri buelta emateko, ikusten dugu memoria historikoaren prozesua martxan dagoela. Eta gaur egun, egunerokotasun handiko gaia dela. Baina, hasieran ere esan dizuet, memoria historikoa zentzu hertsian hartzen badugu, ez dela bakarrik frankismoari eta diktadurari buruzko zerbait. Gure historiari buruzko hausnarketa bat ere bada memoria historikoa, zentzu hertsian. Edo zentzu
zabal batean, hobeto esan da. Adibidez, monumentu hau ezagutzen dugu, denok, bai? Iruñeko asko ez zaudet hemen, baina segurazki ikusi duzuet denok, hori zalantzari gabe, ez da? Sarasate pasealekuan dagoen monumentu bada, bai? Kokatzen dugu? Segurazki bai. Baina, agian ez duzue jakingo, zergatik jarri zuten hor. Edo agian bai, euskalo. Baina, monumentu honen bidez oroitu nahi dena, dira Nafarroko foruak, alegia Nafarroko lege zaharrak. Eta hoien omenez, egin zen monumentu hau 1903 urtean. Zehazki, eraiki zen, 10 urte lehenago gertatu zen matxinada bat oroitzeko, Gamatzadaren matxinada oroitzeko. Eraiki zen monumentu hau 1903 urtean. Eta matxinada edo protesta hortan egin zena da Nafarroako foruak, legeak, eskubide historikoak eta ohiturak defendatu. Orduan, horregatik dago Iruñeko erdigunean, aldezarrean sarreran, monumentu hau oraindik ere gaur egun. Eta zergatik azpimarratu nahi nuke hau, gure espazio publikoa oso importantea delako memoriaren lanketan. Zuen herrietan, zuen udalerrietan, alboko herrietan, segurazki ikusten dituzue olakoak ere bai, edo antzekoak behintzat. Eta merezi du galdetzea gure buruari, eta kale hau zergatik deitzen da horrela? Zeren omenez jarri zioten izen hau kale honi? Zergatik, horrela sortzen dugurako gure memoria kolektiboa, eta aldi berean herri bezala daukagun gure identitatea, gure kultura. Gure gizarte zentzua, gure kolektibotasuna sortzen da askotan, gure espazio publikoan jartzen ditugun simboloen bidez. Horregatik da, hain importantea, gure espazio publikoan jartzen ditugun artelanak, eskulturak, izenak eta bar luze hori. Gure memoria eraikitzen ari garelako haien bidez. Ez bakarrik simbolo hoien bidez, baina baita ere hoien bidez. Hemen beste bat, hau da, Iruñeko aldezarretik gertu dagoen beste monumentu edo eskultura bat, Germán Rodríguezen omenez egin zen eskultura bat, 1978an, Espainiako trantsizioaren garaian, gertatu zen, nola esango nuke, ez dakite, poliziaren eraso baten ondorioz, hil zen Iruñeko gazte baten hilketa omentzen duen eskultura da. Garai haiek, 70. hamarkadan, da frankismotik ateratzera ginen hamarkada luze horretan, indarkeria zegoen kaleetan, poliziaren indarkeria, etaren indarkeria, beste hainbat sektoren indarkeria, eta kaleetan violentzia asko eta biktima asko egon ziren. Haien artean, Germán Rodríguez hil zuten edo erail zuten toki horretan. Hau dago, Carlos Hirugarrenaren eta Orreaga etorbidearen bidegurutzean. Zezen plazaren aurrean. Gertatu zena zehazki izan zen San Ferminak zirela, San Ferminaen erdian, uztailaren 8an gertatu ziren istilu haiek, zezen plazaren barruan, zezenketean gertatu zen bitartean, eta sekulako sarraskia sortu, eta poliziak eraso egin zuen, eta tiroz hil zuen Germán toki horretan zehazki. Orduan, hori oroitzeko, gure historiako pasarte esanguratsu hori oroitzeko daukagu eskultura hori. Agian pasazarete askotan bide horretatik, baina ez zarete inoiz fijatu, edo agian bai. Baina, plaka badago, bere omenez eta gertaera hura oroitzeko asmoz, ezta? Gure memoria historikoa lantzeko asmoz, alegia. Eta berarekin gertatutakoa berreskuratzeko asmoz. Hauek diren adibide batzuk memoria historikoa edo gure Nafarroako memoria lantzeko ditugun adibide batzuk, baina beste asko daude, pila bat daude. Zuen inguruan, seguro ere, dozenaka aurkitu ditzakezuela. Memoria historikoa beti egon den zerbait da, beti izan dugu iragana oroitzeko green hori, gizarte bezala, baina egia da, 70. hamarkadatik aurrera, eta batez ere azken
30 urtetan, gero eta gehiago landu den gai bat dela. Ordura arte memoria berreskuratzen zen, bai, egia da, baina harrezkero orain gaur egun ulertzen dugu biktima horiek, violentzia politikoaren eta giza eskubideen biktibek merezi dutela egia, justizia, erreparazioa eta memoria. Memoria ez da berez eskubide bat, giza eskubideen deklarazioak aitortzen duen eskubide bat ez da, baina aitortzen da biktima horiek eskubide horiek dituztela, alegia egia, erreparazioa, eta horiek lantzeko memoria behar dugula. Gure iragana oroitzeko, gure identitatea sortzeko memoria behar dugula. Orduan, unibertsitateetan eta beste, ez bakarrik unibertsitateetan, baita gizarte ekimeneko erakundeetan, eta gobernuek ere bai, asko jorratzen duten gai bat da, bai hemen eta bai nazioartean ere, mundu mailan, memoriaren kontua. Eta memoria historikoaren aferak baditu kontzeptualki edo maila teoriko batean hainbat erpin, ezta? Nik eman dizuet memoria historikoaren definizio orokor bat, baina hori garatzen hasten balin bagara ikusiko dugu nola oso konplikatua den memoria historikoa zer den definitzea. Zergatik, nahasten direlako historia, memoria eta bestelako kontzeptu batzuk. Eta zer da historia, hasteko? Historia berez da metodologia eta teknika jakin batzuetan oinarritzen den zientzia bat, edo zientzia arlo bat, jakintza arlo bat. Denok dakizu zer den historia, ikasten duzue ikastetxean eta denok dakigu zer den historia. Baina zertan desberdintzen da historia eta memoria eta kontakizuna urrengo kontzeptuare bai. Batzutan elkarri lotuta daude eta ez dago horren argi desberdintasuna. Orduan, argi eduki behar dugu historia, zientzia, jakintza arlo bat dela, zientzia bat dela, eta horren bestez metodologia zehatz bat daukala atzean. Alegia, historia egiteko metodologia bat jarraitu behar da. Aurretiko ezagutza batzuk eduki behar dituzu, teknika zehatz batzuk menperatu behar dituzu, iturri fidagarriak erabili behar dira, azterketa metodo zehatz batzuk jarraituz egin behar da, eta gero horrekin interpretazio bat eman behar zaio iraganari edo gertaera jakin bati. Orduan, egia da historiak interpretaziorako espazioa uzten duela, alegia historialariaren arabera, historia modu batera edo bestera kontatu daitekeela, baina historia zientzia bezala, eta, benetan fidagarria baldin bada, eta benetan profesionala, nola bat esateko, orduan teknika eta metodologia jakin bat daukala atzean. Bale, hau, historia da, alegia. Guk, historia liburuetan, irakurtzen dugun historia horrek, aurre suposatzen dugu, atzean daukala lanketa profesional hori. Zer gertatzen da memoriarekin? Memoriak ere iraganeko gertakizunak biltzen ditu, historiak bezala. Baina memoria lotzen dugu gehiago psikologiarekin, bakotsak agian daukan oroitzapenarekin, emozioekin, guk garrantzia eman aldiogu gauza bati gehiago edo beste bati. Horrekin ez dute esan nahi, memoriak ez daukanik baliorik, baizik eta memoria historikoak biltzen dituela kontzeptu horiek. Alde batetik historia zientzia bezala eta memoria pertsonalagoa edo individuari edo norbanakotasunari lotuta dagoen zerbait lotzen du. Memoria, zer oroitzen dugu guk? Zuek baduzue zuen memoria propioa, zuen bizitzako memoria propioa, oroitzen duzuena, eta gero jaso duzuena, kontatu dizuetena. Mediatutako memoria deitzen diogu hori. Eta historia hor tartean kokatzen dugu. Zuek oraintxe bertan dakizuen historia, alde batetik etorriko zen ikastetxetik, irakurri dituzuen liburuetatik, etxean kontatu dizuenarengatik, kalean entzun duzuenarengatik, ez dakit hori da asustatu nahi dudan hausnarketa. Zuek iraganari buruz dakizuena, zuen herriari buruz dakizuena, nondik dator? Ze iturri dituzue? Eta iturri horiek anitzak izango dira derrigorrez. Familiak ere esateko asko dauka, kontatzen dizkizueten historiak, lagun arteak, eskolak, jakina, irakurtzen dituzuen liburuak, baina ez hori bakarrik.
Kontsumitzen duzuen kulturak ere bai, zerikusia dauka mediatuta daukagun jakintza horrekin ere bai. Irakurtzen dituzuen liburuak, ikusten dituzuen filmak. Oraintxe bertan adibidez, zinemetan Napoleon filma daukagu. Estreinatu zen orain dela gutxi, ez dut ikusi. Baina hori bai dela adibide hon bat ikusteko nola historia ezagutu dezakegun modu mediatizatuan, ez? Hor kontatzen diguten historia, mediatizatuta dago, ez dut esan nahi hori txarra denik, baizik eta gure memoria propioa edo gure historia propioa, dakigun historia ezagutzeko modu bat dela. Ez bakarrik historia liburuak. Eta ez zientzia edo ez bakarrik testu liburuak, baizik eta lehen erakutsi dituan memoria lekuak ere historia mediatzeko edo jakinarazteko, transmititzeko modu bat dira. Hitzaldiak eta bar luze hauek. Orduan, historia, memoria historikoa ikusten dugu lotzen dela kontzeptu hauekin, ez? Kontzeptu konplexu hauekin. Historia da errexena definitzeko, memoria konplexuagoa da, memoria pertsonala eta kolektiboa sartzen direlako jokoan, eta familiarra, batzutan ere bai. Eta gero daukagu beste kontzeptu bat dela kontakizuna. Asko entzuten da kontakizunaren inguru edo kontakizunen inguruko eztabaida medioetan ere bai. Gaztelera relato. Eta zer da kontakizuna? Gertakizunen interpretazio bat. Kontakizun batean erabakitzen da zer gertaera kontatu, zein ordenatan, eta nola eta zeri eman garrantzia. Alegia, gertatzen da zerbait, ez? Hilketa bat, adibidez. Gero, aurrera begira nola kontatzen da hilketa hori? Erabaki daiteke ez kontatzea, edo garrantzia ematea hildenari, edo hilketa antolatu duenari, edo testu inguruari, edo garrantzia ematea beste kontu bati. Alegia, kontatzeko moduak oso anitzak dira, eta kontakizunak ere bai, relatuak ere anitzak dira. Orduan, memoria historikoa lantzeko orduan hau kontutan hartu behar dugu. Nahiz eta historia gertaera batzuk hor dauden, eta ezin diren ukatu, gero kontakizunak, interpretazioiek, askotarikoak izan daitezke. Garrantzitsuena zer da? Isiltasunean ez uztea, gertakizun hori. Eta horri buruz hitz egitea eta memoria berreskuratzea. Orduan, zeintzuk dira hor uztartzen diren kontzeptu horiek? Alde batetik hasieran esan ditudana. Memoria historikoa, memoria soziala eta memoria kolektiboa. Gehiago daude, baina horiek dira azken batean garrantzitsuenak edo, testu ingurua ematen digutena. Memoria historikoa aipatu dugu, memoria eta historia uztartzen dituen zientzia edo jakintza arlor hori da, eta batez ere hemen gerra zibilari eta frankismoari dagokio, baina zabalagoa ere izan daiteke. Eta, zer aipatu genezake memoria historikoari buruz, zer gehiago? Espainiako estatuan eta Nafarroan ere bai berezitasun bat daukala. Eta memoria historikoa lehenengo aldiz sartu zen lege moduan, zuzenbidearekin ere uztartu zen. Gaur egun hau ez da hain arraroa, baina egin zenean lehendabiziko aldiz 2007an nahiko berria zen nazioartean edo, berria edo izena behintzat bai. 2007an onartu zen memoria historikoaren legea. Zen lege bat memoria historikoa sustatzeko. Baina kanpotik ikusita, uztartzen zituen 3 kontzeptu, printzipioz, batez ere 2, ez zirenak oso uztargarriak, edo gaur egun badakigu baiet, zoitu garelako, baina zuzenbidea eta memoria, printzipioz, kanpotik ikusita, ez datoz bat. Memoria delako zerbait pertsonala eta zuzenbidea delako zerbait, beste alor batekoa, ez? Lege batek ezin du memoria arautu, edo ezin zuen. Memoria historikoaren alorrean sartzen bagara, bai, eta hori da 2007 urtetik ikusi duguna, bai estatu mailan eta baita Nafarroan ere. Memoria historiko legeen, gaur egun hainbat ditugu, bidez egiten dena da, zuzenbidearen bidez, legeen bidez, memoria historikoaren lanketa hori sustatu. Ordura arte, memoria historikoa zen, bakarrik familiek egiten zuten zerbait, edo modu sozialean gizarte mailan egiten zen zerbait. Memoria historikoaren legeen bidez, lortu zena izan zen instituzionalizatzea. Alegia, agintariek ere, gobernuek ere, memoria historikoa sustatzea. Horregatik gaur egun daukagu toki askotan, ezta? Lege horiei esker. 2013an,
orain dela ez hainbeste, baina pasa dira urtetxo batzuk, 10, onartu zen Nafarroako memoria historikoaren legea. Eta gaur egun ditugun memoriaren toki hoietako asko eta memoria historikoari lotutako ekimen asko lege horri esker ditugu. Baina, memoria historikoaren lanketa ematen da zuzenbidearen alorrean, baita gizartearen alorrean eta alor askotan ere bai. Zer da, historia realitatearen errekonstruzio bat baldin bada, memoria historikoak aldarrikatzen duena da, historia hori memoria, gaurko memorian, alegia orainaldira ekartzea. Ez bakarrik iraganeko zerbait bezala hartzea, baizik eta ulertzea gaur egundik historia hori berreskuratu behar dela justizia egiteko. Hori da memoria historikoa. Lotura hori edo zubilan hori egitea, iraganaren eta orainaren artean, zertarako haien memoria berreskuratzeko justizia eta egia aitortzeko. Hala ere, historia, zientzia bezala eta zientzia guztiek bezala garapen bat daukate historian, ere bai. Eta ikusten dugu nola gertaera historiko batzuen interpretazio aldatzen joaten de mendeetan zehar, edo denboran zehar. Adibidez, Nafarroaren konkista hau agian landu duzue klasean, agian oraindik ez, edo agian aurten 4. mailan. Nafarroaren konkista 1512 urtean hasi zen, Gaztelak konkistatu zuen Nafarroa, ezta? Eta gero Gaztelako koroan sartu zuten Nafarroako erresuma. Eta harrezkero, Nafarroako estatuak, erreinuak, independentzia galdu zuen, ezta? Lehendabiziko mendeetan idatzi zen historia, ez da gaur egun horri buruz idazten den historia berbera. Antzekoa bai, bata badauka zerikusia, orduan gertaerak dokumentatu ziren, iturrien arabera historia bat idatzi zen, baina historiaren zientzia garatu denez, gaur egun badakizkigu gertaera hoiei buruzko datu gehiago eta iturri gehiago ere ikertu dira, 5 urte baino gehiago pasa dira, pentsazazue zenbat ikertu den. Orduan, zientzia bizia denez historiak, gero eta lanketa handiagoa eginda gertaera hoiei buruz. Orduan, urte askotan zehar, mende askotan zehar, eman zen bertsio ofiziala nolabait esateko, izan zen Nafarroa, modu voluntarioan anexionatu zela Gaztelako koroari, eta gaur egun, kontakizun horri buelta eman zaio, gaur egun orain dela ja hamarkada asko, buelta eman zaio eta badakigu Nafarroako toki askotan horren aurka egin zutela eta gerra handi bat egon zela bere biktimekin eta eta ez zela modu voluntarioan txikitu, ez da, Gaztelara. Orduan badakigu konkista bat izan zela, ez anexio bat, markada askotan saldu edo eman duten bertsio ofizialari atenditzen badiogu bakarrik. Orduan, historia bizirik dagoen zerbait da, zergatik memoria historikoari esker. Historia eta iraganaren arteko zubilan horri esker. Eta historialarien lanari esker ere, gero eta gauza gehiago dakizkigu iraganari buruz, eta gero eta historia orokorragoa eta osoagoa daukagu. Eta horrekin batera, bizia dagoen mugimendu horrekin batera, ikusten dugu nola kontakizunak, alegia gertaera historikoei buruzko interpretazioiek ere, aldatzen joaten dire, edo ez bakarrik aldatzen, baizik eta osatzen. Gero eta anitzagoak izan daitezke ere bai, gero eta ahots gehiago biltzen dituztelako kontakizun horiek. Beste alor bat, memoria historikoari lotuta, da memoria soziala. Memoria soziala da memoria historikoari lotuta dagoen zerbait, baina gizarteak egiten duen zerbait. Alegia, ez bakarrik agian historialariek, edo ez bakarrik gobernuek, edo ez bakarrik instituzioek. Gizarteak sortzen duen historia bat edo kontakizun bat ere bai. Gizarteak sortzen duena, baina zer da gizartea? Ez da bat ere erraxa definitzea zer den gizartea, ez da? Gizartea ulertzeko hainbat modu egon daitezke. Baina, modu sinplean esan dezakegu interakzio sozial iraunkor batean hartzen duten gizabanakoen taldea dela. Baina egin genezake gizartea modu askotatik, ezta?
baina talde bat, barkatu. Gizarte talde bat, interakzio baten barruan kokatzen duguna. Memoria individualen loturak edo baturak sortzen du memoria soziala. Alegia, gizartea dago osatua individuoz, ezta? Eta horiek batera, talde bezala hartzen ditugunean, horiek sortzen dute gizartea. Memoria sozialak ere horrela funtzionatzen du. Guk izan dezakegu gure memoria pertsonala, familiarra, memoria, eta herri memoria ere bai, tokiko memoria, eta horien batuketak sortzen du memoria soziala. Baina orokorrean da, gizartek eta tokiko maila batean, edo herri mailako gizarteek osatzen duten zerbait. Ingeleraz esaten da, azaltzen da kontzeptu hau, history from below. Alegia, betik gora sortzen den memoria eta historia bat. Ez goitik bera. Horren oposizioa edo izango litzateke top-down history. Top-down history edo goitik bera egiten den historia hori nork idazten du? Instituzioek, garaiek, gerretan beti garaiek, gobernuek, indarra duten horiek, ez? Emakumeek adibidez ez dute ia inoiz historia idatzik, ez dutelako indarrik izan, edo botere gunetan ez direlako egon, emakumeak, eta botere guneetatik idatzi da historia. Orduan, history from below edo historia soziala zer de, herriak gizarte bezala sortzen duen eta transmititzen duen historia bat. Eta gaur egun garrantzi gehiago ematen zaio historia mota honi. Ematen diolako ahotsa, orain arte, ahotsik ez zeukaten haiei. Diskriminatioak izan diren talde horiei, emakumei, ijitoei, gutxiengo sozialei, eta bar luze bati. Eta hamarkada askotan ere, haien ahotsa, isilarazita eduki duten horiei. Ere, ematen die ahotsa historia sozialaren lanketak edo. Gaur egun garrantzi handia dauka historia sozialak, baina orain dela 50 urte adibidez honi buruz ez zen hitz egiten, edo gutxi hitz egiten zen. Historia idazten zuten garaiek eta hor geratzen zen dena. Eta iraganari buruz genekiena zen garaiek, gerretan garaitzen zutenek, eta boteretsuek idazten zutena bakarrik. Gaur egun ez, gaur egun buelta eman nahi diogu horri, eta gizartea bere osotasunean ikertu, eta iragana ere, ondorioz, osotasunean ezagutu. Adibide gisa patuko nuke berriro, adibidez, Sartagudako kasua, ez? Haien memoria hil zituzten, Sartagudako edo Nafarroako fusilatu horien memoria, ez da? 3.500 lagun fusilatu zituzten gerra zibilan Nafarroan, eta frankismoan, eta haien ahotsa isilpean geratu zen 70. hamarkada arte, edo orain dela gutxi memoria berreskuratzen hasi den arte. Orduan, haien istorioak, haien kontakizunak, haiei gertatu zitzaiena ezen jakiten. Eta askotan, ezen jakiten, jendea beldur zelako hitz egiten bazuten, orduan ondorio politikoak eta represioa jasango zutelako. Baina hainbat arrazoirengatik isilarazita mantendu zituzten ahots horiek. Orduan, historia sozialaren ikuspegitik zer egiten dugu? Ahotsik izan ez duten horiei ahotsa eman. Eta memoriaren lanketa horren bidez, historia soziala berreskuratuz, memoria soziala berreskuratuz, egiten duguna da justizia isilarazi duten ahots horiei ahotsa emanez gaur egun. Hori da, history from below edo behetik gora sortzen den historia. Eta azkena memoria kolektiboaren kontzeptua da. Hau ja, gauzak gehiago nasteko. Memoria soziala, historikoa, betik gora sortzen den historia, goitik beraz eraikitzen dugun historia, orduan zer da memoria kolektibo bat? Hau da, pixka bat, kontzeptu orokor bat, besteekin zer ikusia dauka, jakina, baina da gure, hasierara itzuliko naiz horrela, gure identitatea sortzen duten elementuek osatzen duten historia. Memoria kolektibo bat definitzeko, definitu behar dugu zer den kolektiboa. Eta kolektiboak beti zerikusia dauka komunitatearekin. Eta zein da gure komunitatea? Eta pentsatuko duzu, ez dakit, ni iruindarra naiz, ni nafarra naiz, ni euskalduna naiz, ni ez dakit zer naiz, ni emakumea naiz,
zer gehiago gara, gauza asko gara, ez gara gauza bakar bat, ezta? Ni langile klasekoa naiz, edo tabar luze bat, gauza asko gara, orduan komunitatearen eta kolektiboaren kontzeptua anitza da ere bai. Baina bakotsak dauka bere identitate markak edo, eta horrela sortzen dugu gure kolektibotasuna, eta gure indarra gizarte bezala ere bai, eta herri bezala, ezta? Eraikuntza horretan, historiak ere zer esan handia dauka, ez? Gure oraina definituta dagoelako gure iraganaren ondorioz, ezta? Gu garena gaur, gure arbasoek egin zutelako, ez? Osa, ematen du, bertxotan ari naizela, baina horrela da. Guk ditugun identitateak gaur egun iraganarekin lotura zuzena daukate. Eta iraganean gertatutakoarekin lotura zuzena daukate. Orduan, gure iragana osotasunean ezagutu nahi badugu, nor garen benetan ezagutu nahi badugu, memoria historikoa behar dugu. Alegia, memoria historiko oso bat behar dugu ezagutzeko zer gertatu den gure herrian, zer gertatu zen 1926an, 1975an, eta bar luze bat. Horrela sortu dezakegulako identitate eta kolektibo indartsuago bat, eta osoago bat, ez? Gu, pertsona bezala, garatzeko gehiago, ere bai, ez. Historia denboran zehar mantentzen denean, kolektibo baten memorian, memoria kolektiboa eraikitzen dela, esaten dugu. Alegia, nola eraikitzen da memoria kolektibo hori? Historiaren eta memoriaren bidez. Gu garena sortzen da, gure identitatea sortzen da memoria historikoari esker. Iraganari bizitakoari buruzko berreraikuntza soziala da, esan bezala, gizarte talde edo komunitate jakin batek esperimentatzen duena. Alegia, orduzuena da definizio, 3. puntuan daukaguna da definizio klasikoa edo, memoria kolektiboarena. Baina azken batean zer da, kolektibo baten edo komunitate baten identitatea definitzen dituzten gauza horiek. Eta elementu horiek definitzeko zer ditugu? Memoria historikoari lotutako beste elementu jakin batzuk, ez? Legeak, esan dugun bezala, memoria historikoari buruzko legeak, kasu honetan, gure identitatea eraikitzen duten beste elementu asko ere badaude. Ni ari naiz memoria historikoari lotuta dauden elementu horiei buruz. Monumentuak, kale izendegiak, alegia kaleen izenak, eta hasieran aipatu ditudan guzti horiek, ez? Horiek sortzen dute gure memoria kolektiboa, gure identitate kolektiboa. Horiek definitzen dute norgaren gu gaur. Horregatik da garrantzitsua memoria historikoaren lanketa. Eta bukatzeko, hausnarketarako, eta gauzak gehiago korapilatzeko, hausnarketarako hainbat kontu aipatu nahiko nituzke. Esan dugu memoria historikoa dela hori, ikerketa batzuk egiten direla, eta gero kaleen izena jartzen direla, adibidez. Edo monumentua jartzen direla. Baina batzutan ez dira denboran mantentzen, zergatik gizartea anitza delako. Gizartea poliedrikoa da, eta dakizuen bezala bereziki Nafarroa oso anitza da. Orduan, boterean dagoen alderdiaren arabera ere, gure espazio publikoa aldatu daiteke. Adibidez, Iruñean 2018an aldatu zen kale baten izena, Armadaren etorbidearen kalearen izena. Venía el ejército, ezta? Eta Catalina de Foix, Nafarroako erresuma independienteko azken erreginaren izena jarri zitzaion. Ura omentzeko. Baina, orduan, Joseba Siron zegoen alkate, Iruñean. Eta handik, urte batera, 2019an, Enrique Maiak hartu zuen alkatetza, UPN-koa. Eta berriro aldatu zuen kalearen izena. 2019an. Eta jarri zion berriro Armadaren etorbidea. Ez dakit albisteak jarraitu dituzuen aste honetan edo ez, baina asteazkenean iragarri zen, orain berriro Joseba Siron izango dela Iruñeko alkate. Orduan, zer gertatuko da kale honekin? Ez dakit. Agian aldatuko da berriro izena edo ez. Baina horrekin zer esan nahi dut? Espazio publikoaren inguruko eta memoria historikoaren inguruko zentzu zabalean polemikak bizirik daudela. Eta aldatzen joaten direla, batzutan. Ez kasu guztietan, kale guztien izenak ez dira etengabe aldatzen, baina ikusten dugu nola gaur egungo aniztasunaren eta botere politikoen indarren islada ere badela.
memoria historikoaren inguruko eztabaida, edo historiaren inguruko eztabaida. Alegia, gaurkotasun handiko gaia dela historia, kale honen izenak erakusten duen bezala. Adibide gehiago, 2016an plaza garrantzitsu bati izena aldatu zitzaion, Iruñan. Zen Conde Rodezno plaza, Los Caídos monumentuan dagoen plaza, edo, Los Caídos plaza, eta Askatasunaren plaza izena jarri zitzaion. Zertarako memoria historikoaren legea betetzeko. Conde Rodezno zen frankista zen ministro bat, eta haien omenez, 60. hamarkadan jarri zitzaion izen hori plaza horri, Conde Rodezno. Claro, orain, memoria historikoaren legeak dio, ezin ditugula izan kaleen izenak, edo kale izendegi bat, frankista komentzeko. Hori, debekatuta dago. Orduan, hori betetzeko aldatu zitzaion izena, plazari. Eta gaur egun, Askatasunaren plaza da. Izen hori aldatu zen, baina monumentua berez, alegia, Conde Rodezno hitzen atzean dagoen monumentu horrek hor jarraitzen du. Eta gaur egun oraindik ere, monumentu hori hor dago. Eta izan zen frankismoa, eta frankismoan altxatu ziren hoiek omentzeko daukagun monumentu handi bat. Carlos Hirugarrenaren etorbidearen bukaeran daukaguna. Ordu, memoriaren legeak baditugu, memoria historikoaren lanketa badugu, baina aldi berean oraindik ere mantentzen ditugu horrelako eraikinak. Orduan oraindik ere lanketa bat dago egiteko, ez? Honek erakusten du nola oraindik bidea ez den erabat egin. Eta bukatzen joateko azken adibide bat. Hainbat herritakoak zaudete hemen, Altsasukoak, Atarrabiakoak, eta luze bat, baina denok bizi gara Nafarroan. Eta denok dakigu, abenduaren 3an Nafarroaren eguna ospatzen dela. Nafarroaren eguna ospatzeko modu ezberdinak daude ere bai. Honek erakusten du memoria historikoa edo gure espazio publikoa, kasu honetan ez da espazio publikoa, baizik eta egun bat, omentzeko, horrek ere sortzen dugu bere memoria historikoa, zer oroitzen dugun jaiegunetan, eta eta erakusten du zeinen anitza den Nafarroa, zeinen konplexua den, eta memoria historikoaren edo memoria eta historiaren inguruan, zenbat ikuspegi ditugun gure Nafarroa honetan, ezta? Zergatik abenduaren 3an egun horretan, 16. mendean, hilzelako Francisco Xavierkoa, San Francisco Javier, ezta? Eta haren omenez, edo, bere figura oroitzeko, abenduaren 3an ezarri zen Nafarroaren eguna. Baina abenduaren 3a oroitzeko modu ezberdinak daude. Daukagun modu klasikoa, dagoela San Francisco de Javier, edo modu erligiosoari lotutako modua, ez da, ofiziala, edo orain arte ofiziala izan dena behintzat. Bigarren irudiak erakusten digu, nola abenduaren 3an ere Nafar estatuaren eguna oroitzen den, eta batzuk estatuaren independentzia aldarrikatzeko egun gisa ere ikusten duten egun hori. Eta baita ere, abenduaren 3an Euskararen nazioarteko eguna daukagu. Zergatik, bain zuzen ere, Francisco Xavierkoak esan zituen azken hitzak, dirudienez, Euskaraz izan zirelako. Horregatik da, Euskararen nazioarteko eguna ere bai abenduaren 3a. Ikusten duzuenez, azkenean gertaera antzekoa ez, San Francisco Javier hiltzen, abenduaren 3an, 16. mendean, baina hori oroitzeko gaur egun modu ezberdinak ditugu. Eta gertaera horri lotuta, aldarrikapen ezberdinak ere. Euskararen ofizialtasuna ere eskatzen da, abenduaren 3an, beste batzuk Nafarroako estatuaren independentzia, beste batzuk modu erligiosoan oroitzen dute egun hori. Gertaera beraren inguruan ikusten ditugu, kontakizun anitzak edo memoria egiteko modu oso anitzak. Eta hori gutxi ez balitz ere bai, badaukagu Nafarroaren eguna beste modu batez ulertzeko. Eta da, bi Nafarroak, alegia Nafarroa garaia eta Nafarroa bera, kulturalki lotzen dituen eguna. Baigorrin, ospatzen da urtero, apirilaren bukaeran, ez dauka San Francisco Javierkoarekin zerikusirik, baina bai Nafarroarekin. Nafarroaren egunar da, ere bai,
baina beste modu bat, ez, oroitzen da Nafarroa. Bi Nafarroen arteko loturaren bidez, euskara aldarrikatuz eta kultur batasun hori ere aldarrikatuz. Orduan, Nafarroaren eguna esaten dugunean, esan beharko genuke, baina zeri buruz ari gara zehazki. Ez da hain simplea, ez da? Orduan, bukatzeko ondorio gisa, memoriaren definizio bat emango dugu. Baina asko daude, esan dugunez. Orainean dagoen historia da memoria historikoa. Soziala eta poliedrikoa dena, alegia anitza, eta gizartearen kolektiboa edo kolektiboak islatzen dituena. Oso konplexua da, baina oso beharrezkoa aldi berean gure identitate kolektiboa sortzeko. Kortuan hartzeko elementuak gai honen inguruan, historiari lotutako metodoak, batez ere historia egiten dugunean, memoria historikoa egiten dugunean ere bai, zientzia badagoela atzean, alegia metodologia eta profesionaltasun bat egon behar duela. Gero, transmisioa ere garrantzitsua da, memoria historikoaren lanketan, ez bakarrik historia idaztea, baizik eta hori transmititzea, jende gazteari, zuei bezala hori transmititzea, modu ezberdinen bidez. Eta azken elementua garrantzitsua dena memoria historikoaren aferan da, integrazioa bermatzeko ikuspegi anitzak bereganatu behar dituela. Ez bakarrik top-down history edo memoria instituzionala, baizik eta poliedrikoa dela aitortu eta historia eta ahots anitzak bilduz, memoria kolektiboa osotasunean ere ikusi. Alegia, inklusiboa izan behar da memoriare bai. Ezin da inor kanpoan utzi, ezta? Orain arte egin den bezala alor askotan. Eta bukatzeko, zuen galderak itxarongo ditut, baina ez baduzue galderarik edo pentsatu nahi baduzue pixkatxo bat gehiago, nik bota ditut ere galdera batzuk zuei egiteko edo zuen barruan hausnartzeko ere bai, ez? Bakotxak pentsatzeko, nola ulertzen, kontatzen, oroitzen eta transmititzen dugu gure iragana. Hasieran ere zabaldu dizuet, plazaratu dizue galdera hau, zuek nola ikasi duzu historia? Bakarrik testu liburuen bidez edo zerbait gehiago dago hor. Zeintzuk dira elementua nagusiak? Agian zuen etxeetan asko hitz egiten da iraganari buruz. Edo zuen aitona monek kontatzen dizuete nolakoa zen trantsizioa. Edo ez, edo igual ez da ezer esaten, oraindik ere tabua delako. Bakoitzak izango du esperientzia ezberdin bat. Zuen herrietan ere lanketa ezberdin bat egingo da. Zuen plazek izango dituzte izen batzuk edo beste batzuk. Baina denek daukate zerbait esateko. Plaza guztiek esaten digute zerbait. Eta estatua guztiek ere bai. Orduan, nik hor utziko ditut galdera horiek, eta itxarongo ditut zuen galderak, hausnarketak, edo zuen historiak ere bai. Zenbat herrikoak zaudet hemendik? Ala Iruñakoak zarete guztiak, ez da? Zerrikoak zarete? Oi. Nungoa zara? Bai? Lekunberrikoa? Zetik, nungoak? Atarrabiakoak, etangoak? Lesaka. Lesaka, Atarrabia eta Lekunberri. Herri gehiago? Beno, Lekunberrikoekin hasiko gara. Zein da Lekunberriko memorian ikur garrantzitsu bat? Ekiten zuten den, bai ez? Zein da Beteluko ikur garrantzitsu bat? Bota.
Baino etxea zeona lehen Betelun. Eta bainuetxe hori, adibidez, noiz itzi zen? Urte gehen ezkoatzen, baino, ez da dit. Pues, 1900 hasieran, amazazpen sortzegarren menden, ez da, Andre, 1919. Eta garrantzitsua da oraindik Beteluko historia nola bainuetxea? Pues, bai, porque jendea jute hori ikustata hola, eta Espainiko errege batzen juno mentzen en su tiempo. Eta orduan, zer erregin edo nortzuk ziren horiek hain garrantzitsuak Betelurentzat eta zergatik horren garrantzitsuak? A ber, enez gotzen zer errege ziren, baino juno mentzen Espainiko errege baten. Eta hoi esatea, kontatzea. Gogoratzen duzu ez da? Karo. Horrek egiten ez zaituztete betelutarrai adibidez monarkikoak izatea? Ez. Baina arrozaudetez eta hori handia zen, ez da? Bai, ez? Bueno, hori zuen memorian dago, ez? Bai? Bueno, goazen jarraitzera. Galderak egiten ez dituzuen, ez? Atarrabiakoak. Bueno, ja monarkiarekin jarraituko dugu. Errege horiek Espainiako erregeak ziren. Atarrabiako errege garrantzitsuena zein da? Sancho, no? Sancho zazpigarrena. Seigarrena. Seigarrena hori. Eta zenbakiaz gain, zein goiti zen zeukan? El sabio, ez? Bai, jakintxuak, bai. Eta zergatik da garrantzitsua, zuentzat? Zuen memoria historikoarentzat. Dakit. A ber, zuek ere atarrabiakoak? Bai? Zergatik? Ezakit. Ni ez naiz atarrabiakoa. Nongoa? Bustintxurikoa, nahiko modernoa. Bale. Bueno, zu bai. Ez da ere, sortu zuelako, atarrabia sortu zuelako, hirbildua sortu zuelako. Bueno, Amaiak esandakoari gehituko diogu kultura orokor pixka bat garrantzitsua dela. Bai, beno, eta hangoak lesakakoak, goazen lesakako. Pentsatu ezazue galderaren bat, hemen ari naiz pixkat tokian tokiko lesakan, lesakarrak. Zein da lesakan ez dakit, gauza identitateari dagokionez zerbait ola garrantzitsua? Minjurenea, adibidez. Kontatu hor hemen Nafarroako erdialdekoi zer den? Bueno, da itxe bat, lesaka intzen dena, sute batek intzun dena itxe guzik bota, eta da itxe bakarra gelditu zena txutikan, eta da lesakako eraikinik zaharrena. Beno, eta zerbait gehiago? Ez. Lesakako mendian, zer gauza bitxi daukazue? Eskultore garrantzitsu baten Aita Donostia. Eta nork egin zuen eskultura hori? Ez dakit. Bueno, inork ez daki, eta zergatik Aita Donostiari lesakan eskultura bat? Da, kobazulo formako gauz bat, eta hori dago amina, eta ez dakit garrantzia badu nio. Eta pixkat Aita Donostia barkarrik izen horrekin zer, ez dakit adibidez, jotari eskainitako eskultura bat izan daiteke. Aita Donostia musikari garrantzitsu bat zen. Bai, ez dakit. Bai, jota dantzatzen duzue hor uztailaren 7an. Zubi gaineko aitena lesakan. Baina ez da jota bat. Ez, pixkat euskal kultura eta euskal folkloreari lotutako, ez, azken batean euskal kulturari eskainitako eskultura bat da. Hori ere, memoria historikoa da. Bai, eta Jorge Oteizak egin zuen gaizki
gogoratzen ez badut, uste dut. Bai, beno, ikusten duzuen bezala, zuen herrietan, badituzue, adibide batzuk, tokian tokiko adibide batzuk, ez da? Zer esaretan animatzen? Amaiari galderaren bat egitera? Eta seguraski zuen familietan ere bai, gerra zibilari eta frankismoari lotutako istorio esanguratsuak entzungo zenituzten edo seguru, ziur nago, zuen Aitona Amonen eskutik, edo Saba Izeben, edo senideen artean baduzuela norbait egon zela eskapatua edo horrelako zerbait, seguro entzun duzuela, ez dakit partekatuko nahi duzuen ala ez, baina ziur nago horrelako historiak herrietan behintzat entzun dituzuela. Eta hori ere memoria historikoa da, Roldanek dioen bezala. Zuen inguruan dagoen ia guztia da memoria historikoa. Eta zuen identitatea eraikitzen lagundu duen elementu bat edo elementu asko aurkitu ditzakezue. Nahiko pertsonala da, ezta? Eta ez duzu esan nahi, gero igual azte zarete herriko historia kontatzen, eta esaten zuen, igual hau gaizki esango dut, ezta? Eta beldur hori daukagu, zergatik batzutan daukagulako memoria historikoaren gabezia, eta hain zuzen ere ez ditugulako ezagutzen gure inguruan ditugun ikur horiek. Hori da gakoa, ez? Gaur esan nahi dudanaren gakoa. Beharrezkoa da, baina askotan, gehiegitan ez dakigu aski gure inguruan ditugun gauza garrantzitsu horiei buruz. Horregatik galdetu behar da eta interesa piztea da gaurko eguneko hitzaldiaren helburua. Mila esker, eta hemendik aurrera zuen herrietako kaleak, plazak eta bar ikusterakoan, pentsatu ezazue eta gogoratu Amaiaren hitzaldiarekin, edota familian ere hitz egiten duzuenean, hau hemen beti entzun dudala, hau gure familiaren memoria historikoa da. Mila esker Amaia, zure hitzaldiarengatik.